Arratsaldeon, ongi etorri eta naziogintza saioari hasiera emango diogu. Eskatuko dizuet ezagitate ate ondoan edo mugimendu gehiegirik ez badago hobe, behar bada nahiko kostatzen baita bero honekin arreta mantentzea eta hobe distrazio gehiegirik ez izatea. Gaurko saio honen helburua da naziogintzaren inguruko gogoeta, hainbat gogoeta partekatzea. Ez da inbeste izanen saio praktikoa, bakizue biharko egin den egitarauan bihar gehiago planteatu direla tailer batzu nolabait bokazio edo joera edo norabide praktiko hori izanen dutenak, eta gaurkoan lekua eman diogu elkarrekin gogoeta egiteari, eta hori da emango dugun profila, hori da egingo dugun saioaren profila, eta horretarako bi parte izanen ditugu. Lehenbizikoan egingo dugu Buruiabetzaren inguruko naziometroaren sarreratxo bat eta horren inguruko gogoetarako aukera. Bi partetan, lehenbizikoan Asier Etxenikek aurkeztuko dizkigu naziometroaren ideia nagusiak, eta gero galderatako eta zehazpeneratarako tarte bat izanen dugu. Bere azalpenarekin eta galderekin ordu erditxo bat hartuko dugu, nahiko zorrotza izanen gara besterik ez dalako, beste aukerarik ez dagolako denborakin, eta horrekin batera gero egingo dugu gogoeta saio bat bigarren zatian, eta horretarako ekarri ditugu gurekin daude Txomin Pobeda, Hortik Hasita, Lur Albizu eta Edurne Benito El Baiek. Bera egeretz egiten oso ongi nola aurkeztu behar genitun, aritu, aditu edo, bueno, behar bada epaiketak egin behar dira ondotik, orduan. Hobeda etxeko familiako giroan gaude, eta uste dut ez dela beharrezkoa besterik egitea, abots batzuk entzuteko aukera izanen dugu, baita denon artean galderak eta bestelako gogoetak biltzeko. Eta besterik gabe hasiko gara, orduan Asier Etxenikekin, esan bezala, lehenbiziko saioaren partean datoen inguruko hainbat zehaztapen eta hainbat gogoetak ginen ditugu, eta gero ja lurrartuko dugu beste bigarren zatian. Orduan, mesedez, Asier, eskerrik asko. Bai. Bueno, nik pixkat datu pilo bat ekarriko ditut, erakutsiko dizkizuet, eta hori da nola bain nire oinarria. Aurkezpenetan beti naiz datuak ekartzen dituenak eta datuetaz hitz egiten duena, baina saiatzen naiz alik eta gutxien hitz egiten nolabait datu zehatz horietaz. Gehiago, horietatik ateratzen diren ideiak edo pixkat horietan indarra jartzen. Eta gero, aipatuen bezala, eztabaida, ideologia, hausnarketak eta ondoren etorriko dira, ez? Nire ekarpena beste bat izango da. Naziometroa, ez dakite ezagutzen dezuten, berez, da bai, ez? Monzón Labetik martxan jarritako tresna bat, orain dela bi urte, eta, burujabetzaren metroa edo egiten, hau da, batetik, gai bloke bat mantentzen, Euskal Herri egiten den ikesta honetan, eta bestetik, sei hilabeteko horietan, bakoitzean, gai bat bereziki hartzen dugu, eta hori da, horretan puntualki landu egiten duguna, ez? Beti ere, nolabait, hori buru jabetzarekin lotuta. Landu dugu, aldaketa klimatikoa, lehen horretaz hitz egiten entzuten ibili garela, landu dugu Euskal Herri tartasuna, landu dugu Euskal Selekzioa, olako batzuk, puntualki, eta gero iraunkorki, beste batzuk, eta hori dira nolabait gaur landuko ditugunak. Hiru atal edo landuko ditut, batetik aipatutako bloke orokor hori, bakoitz barometro guztietan lantzen ditugunak, eta horietatik ideia batzuk lantzeko. Eta ondoren, lehenengo atal hori ez da berria, azkeneko naziometro hartzen balin baduzue, hori hor dago, baina hortik abiatuta, eta honetan, eta gero azaroan lantzen ari den jardunaldi berezi bat, landu nahi dira beste gai batzuk, ez? Dagoeneko bildu ditu undatu guzti horiek, nola bait, beste buelta baten manda, sakontasun gehiagoarekin lantzeko, eta hortik, geroko moduko hausnarketak, eztabaidak, eta bar, ondorioak ateratzeko hortik. Eta hortaz,
ba, bueno, profil batzuk eta kontu batzuk aterako ditut horrekin lotuta, eta iritzien atalean edo sartuko naiz ere bai apur bat. Orduan, besterik gabe, ohar bakarra metodologikoa, honetan ez nahi luzatuko, lau neurketa egin dira, bakoitzean inkestako puru ezberdin bat eginda. Horietatik, hirugarrena, nolabait, ahulena, edo izan daiteke, nahikoa Euskal Herri mailako datu eta hitz egiteko, baina goka, edo beste gutuzaketa batzuetan, ba, zailtasun gehiagorekin. Beste iruretan, ba, joko asko, ematen du, inkesta asko daude, eta azterketa asko egin daitezke. Guk gaur hemen bat egingo dugu, baina hori naziometrotik, Monzon Labetik eta askotan, aipatu izan da, EHU-tik eta bar, nahi duenaren eskura daudela datu horiek, bestelako azterketa batzuk egiteko, eta de hecho hori bultzatu nahi dugu ere bai, ez? Akademiatik eta ere bai, ba, pixkat lan hori ere ba, ardatz edo ertz ezberdinetatik sakontzea. Beraz, hori ba, nahi duenaren esku ere badago, eskatzea besterik ez dago. Vale. Barometroaren datuekin sartu da. Lehenengo ideia bat, ez? 7-8 horlako diapositiba daude, guztietan neurtu ditugunak, lehenengo ideia bat da, erabakitzeko eskubidearen bueltan. Hor, gora bera batzuk ikusten ditugu, baina oroar, Euskal Jendartearen bi herenek babestu egiten dute, erkidegoetako bakoitzak erabakitzeko eskubidea uki beharko lukela. Eta kontran daudenak, 20, 15, eta ez dakit, 20, 15, horretan kokatzen dira. Hori, erkidego bakoitzarentzat eta erkidego bakoitzean. Bai? Eta ikusten da, hiru kasuetan oso antzekoa dela. Eta gora bera batzuk ematen dira, neurketa batetik bestera, baina esan dezagun, hori, bieren bosten bat horretan mantendu egiten dela. Estatu egiturari dagokionean, antzera, hoietan joeretan ez daude gora bera hundiak, neurri batean logikoa izan daiteken bezala, kasu honetan lau aukera plantatzen ditugu, egungoa baino estatu zentralizatuagoa, gaur egungo eredu autonomikoa, eskumen edo kompetentzia estatu bat, erkidego osatutako estatu bat, erabakitzeko eskubidea aitortzen duen estatua. Hoietan guztietan, bat irakurketa ezberdinak egin daitezke hemendik, baina batetik, herenak eta lau aukerak kontuan hartuta gehiengoak, egungoa, erkidegoi erabakitzeko eskubia aitortzen dien estatua da, erantzun nagusia. Kontuan hartzen balin bau, beste guztia nolabait, estatu autonomiko baten barruan kokatzen dien erantzunak girela, ba bueno, horria, ez da baiarako, zer den gehiago, zer den gutxiago, baina gehiengo bat hor kokatzen da. Baina beste ikuspegi batetik, egungoa baino, estatu zentralizatuagoa edo gaur egungo eredu autonomikoa bakarrik nahiko luketenak, 10 eta 15-20 buelta horretan, hau da, gehiengo zabal batek gehiago nahi du. Kompetentzia gehiago, eskumen gehiago, edo guztia, nola baitez, baina egungo egoeratik haratago, gehiengo zabal batek hori babesten du. Formula batekin babestearekin, baina gehiago. Bestetik, nolabait, legebiltzar ezberdinetan, hiru erkidegoetan edo, adostasun politikoa egongo balitz, eta etorkizun politikoa erabakitzeko referendum bidez egitea adostuko balitz, Espainia-Frantziako gobernuek zer egin beharko luketen, berriro ere bi heren horietara goaz. Hau da, referendum hori onartu egin beharko luke, Euskal Herritarren iritzi nagusia, ez? Bi heren, eta berri ere, 15, 20 buelta horretan, ez dakit, eta eseskoan, edo referendun hori debekatu beharko luketela pentsatzen dutenak. Eta nolabait, hor badago oinarri demokratiko bat, ulerkera demokratiko bat, prozentaje horietan mugitzen dena, ez? Eta nik uste dut, horrek baduela ja, ba bueno, azkeneko urtetan, egin den lanketaren logika horretan, ez? Mugitzen den, ba, bueno, posizioak irabazteko, ba, oinarri sozial hori egon badagoela. Eta orain, guretzat, eta naziometroan, niko esango nuke dela, naziometroaren ekarpenik potenteena, dira bi, oraingo bi galdera hauek. Batetik, zein neurritan zaude ados, Espainiatik, Frantziatik, independizatzearekin, oso desados eta desados. Da,
erantzun nagusia. 146, 142, 142, 145. Eta ados, edo oso ados, 124, 127, 126, 124, 123. Horrekin, eta hori da, ez, etengabe, matxakatzen duten ideietako bat. Hau da, independentismoa, ahul dago, minoria bada, maldan bera dijoa, azkeneko urteetan. Naziometroko urrengo galdera, demagun, dagokion erkidegoan, alderdi politiko guztiek edo gehienek adostu dutela Euskal Estatuari buruzko erreferenduma egitea, eta Madrid edo Parisek onartu duela. Beraz, erreferenduma guztiz, ofiziala eta onartua da. Egoera horretan, Euskal Estatuaren alde edo kontra zauden galdetzen zaizu. Zer erantzungo zenuke? 142, 140, 140, 137. Euskal Estatuaren alde. Da, buelta ematen du. Aurreko galderarekin alderatuta, buelta ematen du. Ta kontran daudenak, Euskal Estatuaren kontra, 140, buelta horretan, kokatzen da. Ta gira da, guk egindako lau neurketa horietan, mantendu egin dela kontrakotasuna eta aldekotasuna joan dela jaisten. Eta hori da, barometroa berak ere ematen digun beste, bueno, beste pista bat edo beste datu bat. Baina hala ere, jarrera nolabait independentistarekin konparatuta, galdera beste modu honetan egiten denean, buelta ematen du. Eta hor, eztabaida guztiak, eta ikuspegiak, eta guzti hori zabaltzen da, zergatik, zer gertatzen da hor, naziometroa da, eta zuek egiten dezutelako emaitza hori agertzen da horrela, ba, bueno, gure ustez, hor ba daude hainbat elementu, eta da, batetik, aurrekoan independentzia hitza erabiltzen dugula, eta independentismoa nolabait proiektatzen dugula, edo ideia hori piztu egiten dugula, eta beste kasu honetan, bestetik, batetik, kontesto bat jartzen zaio, erreferendum horri, eta da, adostua hemen eta onartua Madrilen edo Parisen, eta Euskal Estatuaz hitz egiten dela. Bai, eta orduan, da betikoa, soziologia eta inkesten munduan, galderak nola egiten diren eta bar eta bar, ba, gauza emaitza ere oso ezberdina jaso daitezke. Baina guretzat, bi galdera honetan nolabait urrea badago, ez? Hausnarketarako eta lanketarako, eta hori da apur bat orain, saiatuko naizena pista batzuk edo ematen. Bi galdera horiek gurutzatuta, hau da, zein horretan zauden ados Espainiatik Frantziatik independentziatzarekin eta Euskal Estatuaren aldeko edo kontrako jarrera. Batetik, independentziaren alde daudenak eta Euskal Estatuaren alde daudenak, 182 da. Kontran, independentziaren kontran daudenak eta Euskal Estatuaren kontra daudenak, 160. Hau da, asko aldaketa gehiago dago, independentziaren kontra, independentziaren alde daudenen artean, hau da, eta da, lehengo ideiari lotuta. Independentziarekin, nire ustez, badago alako atxikimendu identitario bat, elementu identitario bat dauka, eta independentista dena, logikotzat edo, ematen da, bai alabai Euskal Estatuaren alde egon behar duela. Independentzia termino horietan kontran egoteak ez du bestea ekartzen. Eta hor, ematen da, aldaketa handi hori, eta baita ere, independentziaren galderan, zalantzan edo erantzuten ez duten horien artean, eren batek ere iritzi saldatu eta Euskal Estatuaren alde egotera pasatzen da. Hori, bere osotasunean aztertzen balin badugu, daukaguna dira hiru zutabe nagusi, nagusiena da independentziaren kontra eta Euskal Estatuaren kontra doden horiek, Euskal Jendartearen 185, laurden bat, ondoren, batean eta bestean iritzirik ematen ez dutenak, 133, eta ondoren, hiruretan txikiena nolabait, 119, independentziaren eta Euskal Estatuaren alde. Baina, hor da, eta erreferenduma hemendik urte batera izango balitz, fokoa jarriko genuke beste bi zutabe horietan, 112 praktikan bakoitza. Ez dela, batetik, independentziaren kontra daudenak, baina gero mugitzen dena, eta ez dakien azera erantzun, Euskal Estatuaren galdera horretan, eta hortaz, erreferendun hori irabazteko hori sektore bat izango litzateke, nolabait kontrakotasuna desaktibatzea, eta abstentziora eramatea, eta bestea, 112,
zalantzan dagoena independentziaz galtzen diogunean, baina Euskal Estatuaz galtzen diogunean alde daudela erantzuten duten horiek, ez? Eta orduan, bi horiek izango lirateke, ba, printzipioz, Euskal Estatu baten alde lan egiteko orduan, ba, landu beharreko jende multzoa edo danalakoa. Orduan, ez da izan magilitzen zaidan, bost, amar? Bale, orduan, ba, nola bait, hoi eguztiak multzokatuta, ba, bost talde hauek eukiko genituzke, nik aurrela izendatu ditut, ez daki gero igual ez dira zuzenenak, zubiran aldakorrak baiezkora, hau da, iritzi izaldatzen dutenak Euskal Estatuaren alde egotera, guztira 17 lirateke, abstentzionistak, bai ala bai, ez dutenak parte hartuko, oso posizio bueno, berdintzaiela, ez eskotik abstentziora pasatzen direnak, eta unionistak edo, ez? Honeko 25 hori. Orduan, azkar, hoien profilaren ingurukoak. Batetik, eta niretzat, hemen ere badago, edo behintzat, igual da nire ikuspegitik, eta nire aurri iritzietatik, baina bereziki Ipar Euskal Herrian, ez? Badago, niretzat, bueno, nik behintzat espero ez nituen emaitza batzuk, eta da, bost profil horietan, EAN enpate daude, unionistak eta subiranistak, ez, posizio trinko horietan daudenak, gehiengoa laurden bat abstentzionista horiek edo izango ziren, eta gero mugitzen direnak, gehiago dira, baiezkora mugitzen direnak, eta hortaz, eguneko ia berroiaren bueltan egongo lirateke, Euskal Estatuaren alde dauden horiek, eta eguneko gehian geleatuko litzateke soilik kontran daudenak. Eskubikoa izango litzateke Euskal Hirigun Elkargoa, Ipar Euskal Herria, eta grafikoak baditu, ez, alderaketa horretan, ba, bueno, aldaketa batzuk, bereziki kontrako horrek irabazten du, baina onditu egiten dena bereziki da abstentziora mugituko loriatekenak, ez? Eta nolabait total horretan kontrakoak irabaziko luke, baina aldea ez da hain handia. Eta Ipar Euskal Herrian esango nuke, ba, bueno, badaudela elementuak hor, eta segurazki azkenek urtetako aldaket, ez, bilakera sozial politiko guzti horrek ere, neurri handi batean honi erantzuten di, hortaz, ba, bueno, nik ustez, ba, hor badaudela elementu asko. Eta gero bestean, Nafarroan, oso polarizatua, oso norabide batean, ez, eskoan, bai alabai, 140, eta gero, ba, nolabait, Euskal Estatuaren aldera mugituko liratekena, 125 geratuko lirateke. Baina gehiago dira, horien barruan, nolabait, zalantzati horiek, ez, independentistak ez direnak, baina Euskal Estatuaren alde egingo luketenak, nolabait, independentista trinkoak baino, ez, ba, soberanista ditu dituan horiek. Beraz, azteko multzoa ere oso handia da. Osa, gaur egun, direna, baino, tamaina handiagoan da mugitzeko posizio batean dagoen multzo hori. Aldagai soziodemografiko batzuen bueltan, azkar pasatuko dut, generoa, bitxia edo ez, posizio trinkuetan daudenak, gehiago dira gizonak, eta aldatzeko pres daudenak, gehiago dira emakumeak. Adina, eta horren konparatuta subiranistak eta aldakorrak edo, subiranistak gazteagoak dira, eta besteak baino gazteagoak, aldakorrak apurba nagusiagoak, baina bereziki 45-64 urte tarte horretan. Besteak nagusiagoak dira. Bai? Osa nola baita, unionismoaren aldera gehiago jotzen duten horiek, jende nagusiagoa da. Gazteenak kasik subiranista, o kasik gabe, bat azbestekoa gazteagoa da, eta gero aldakorrak. Beraz, hor ere, jarrera bat, gaztetasuna, ez dakit hor, elementu batzuk. Bale, hau guztiak saltatuko ditut, euskara ezagutza bai, oso lotuta, euskara ezagutzarekin, neurri batean ere bai adinarekin, baina ez bakarrik, baina geroz eta euskaldunagoa, geroz eta jarrera subiranistagoa, eta baita ere aldaketarako zera horretan, ez? Horre euskaldunak izango lirateke barra arroxak, goitik bera dator, eskerretik eskuinera. Hor ere, elementu ezberdinak. Beste bat, jaiolekua. Norberarena bakarrik galdetzen balin badugu, Euskal Herrian jaioak, subiranistak eta aldakorren artean antzeko, antzeko ezberdin, 188,
eta besteetan 172 tarte horretan. Baina sakontzen balin badugu eta familia jatorriarekin ere lotzen balin badugu, bereziki estatuarekiko lotura edo familia misto horiek nolabait, ba gehiago ikusten da, badakala halako lotura bat, ez? Geroz eta harreman gehiago estatuekin, ba geroz eta unionismoarekiko hurbiltasun gehiago. Eta ardatzak, hainbat ardatz galdetzen ditugu, ezker eskuin ardatza, feminismoa, ekologismoa, espainiar nazionalismoa, euskal abertzalea, eta euskararen inguruko normalizazioa. Hemen nazketa ematen da, ba, bueno, gai honekin lotuta, eta bestelare soziologikoa dena. Hau da, ardatz gaur egun, ardatz feministan edo ekologistan, posizioak edozein gurutzak eta egiten dugula ere bai oso antzekoak dira. Denok, da, gaur egun identitariokin nahi balin bada, baina hegemonikoa da, denok gara feministak eta denok gara ekologistak. Eta orduan berdin du, zeharrekin gurutzatzen duzu, puntu guzti horiek beti daude gainean, bata bestearen gainean. Aldiz, eta posizio nola bait, positibuetan. Aldiz, beste ardatz batzuetan, eta segurazki gaiarekin lotura daukatenak, ez, euskara abertzalea izatea, edo euskararen normalkuntzan, puntu horiek dispertsatu egiten dira. Eta euskararen kasuan gutxiago, baina dispertsatu egiten dira posizio negatibo eta positiboetan ere bai. Euskararen kasuan gehienak posizio positiboetan daude, unionistenak enduta, baina lare 4,6 da, 0-tik 10-era, baina, abertzaletasunan, ba, kontrakoa. Eta aldiz, espainiar nazionalista izateko, unionistak ere zailtasuna dauzkate horrela aldarrikatzeko bere burua. Oda, 0-tik 10-era 4,7 jartzen dute. Bai? Hau da, bostetik bera, oza, oso nazional, espainiar nazionalista 10 litzateke. Hau da, erritik bera, oza, ez espainiar nazionalista txat daukate haien burua unionistak ere bai. Gainontzekoak ja, are gutxiago. Vale, eta amaitzeko, pixkat ideia batzuk edo egiteko ere profil honen inguruan, esan dut, ez, konjunturalki gai batzuk edo landu ditugu, bat klima aldaketari aurre egiteko, zer nahiago zenuke. Eskumen guztiak, Eusko Jaurlaritza, Nafarroko gobernuak, Euskal Herriko elkargoak izatea, eskumen guztiak, Espainiako, Frantziako gobernuak izatea, edo eskumenak konpartituak izatea. Iritzi orokorra da, 1975 konpartituak izatea. Eta profiloien arabera gurutzatzen balin baditugu, inkluso subiranistak direnak ere bai, bere iritzi nagusia hori da. 1949 konpartitua izatea. Are gehiago, gainontzeko profilak. Baina, ikusita orain, beste galdera batzuekin, zalantza da, eta aurreko itzaldiari lotutare bai, ze punturaino nolabait horrek erantzuten dio gaia berari, ez? Gaiaren dimentsioa eta klima aldaketari aurre egiteko, ba, nondik egiten zaio, ez? Maila lokalea, maila globalea, ba, bueno, segurazki guzti horrekin ere lotura handi badauka. Orduan, berriro ere, depende zertaz hitz egiten dugun, edo nola hitz egiten dugun, jarrera aldaketak, jarrerak ez dira erabat trinkoak, ez? Orduan, ba, hori kontuan hartu behar da. Beste kasu honetan, eskuntzaz galetu guenen azkenekoan, eta eskuntza maian, erkidegoen artean, eskuntza sistema horiek, zera, beraien artean koordinatzea, eta eskual kurrikulumen inguruan ere galetu guenuen. Oroar, eta netzat hau ere bada beste ideia indartxu bat, harreman gehiago eukitzaren aldeko jarrera da orokorra. Ez bakarrik subiranistena, baitare gainontzeko profiletan, inkluso unionismoan, kontran daudenak, kasu honetan, erkidegoen artean, harreman gehiago ukitzeko eskuntzaren ere muan, profil horretan 1931 da, eta 1931 ados daudenak harreman gehiago eta gauza batzuk koordinatzeko. Berdina, kurrikulumaren gaian, are gehiago. Eta hemen ere, aldekotasun gehiago dago, kurrikulumaren gaian, segurazki, interpretazioa da, galderat ere iradokitzen dugun elementu batekin, ez? Eta kasunetan, hiru administrazioek eskuntza eduki batzuk adostu beharko lituzkete, eta bestean zen, administrazioen artean harremanak indartzeko eskuntza erakunde bat sortu beharko lukete. Eta orduan,
osea, nik uste hor ere bai badagoela ulerkera, bai? Gauza batzuk adostea, eta beste goza da hiruren artean erakunde bat sortzea. Orduan, bata bestea, baina adostasun gehiago jasotzen du, hala ere biak adostasun handia. Eta, ja denboraz amaitzeko, hasieran ere esan dut, ez, Nafarroan da, segurazki, nolai lurralde zaiena, gai honetan aritzeko, eta horregatik ekarri diapu hau, ez? Hirugarrenen naziometroan galdetu genuelako espreski Nafarroan, ba hoxe, ez? Eremu ezberdinetan ze harreman nahiko lituzketen beste erakundeekin, beste erkidegoekin. Eta hor ere, osasun zerbitzuetan harreman ekonomikoak, harreman kulturalak, euskararen sustapenari buruzkoak, hezkuntza harremanak bakoitzean erantzun ezberdin batzuk edo, ez, halako modulazio batzuk daude, baina orokorrean guztietan zerotik egunera, kasu honetan minus egun da adierazlea, baina denak positiboan daude. Denak harreman gehiago eukitzeko eta horietako eremu bakoitzean harreman gehiago eukitzeko gogo hori agertzen dute. Kenduta euskararen kasuan eta unionisten profilean. Zekoak ere bai, baina Nafarroan eta unionistak, ez? Orduan, ba bueno, hor ere beste bataila batzuk. Eta ja azkena, selekzioaren inguruko bi galdera ere bai. Bat, zer irutuko litzaizuke, euskal selekzioak besteak beste, Espainiako Frantziako selekzioaren aurka lehiatzea, naziarteko lehiaketa ofizialetan, hor ere adostasuna nahiko zabala, eta profilen arabera, kontran dauden bakarrak, unionistak dira, baina gainera bestengatik urrun gelditzen dira, ez? Eta azken uste dela hau, beste kontu bada, galdetzen dugunean, ea jokalariak eurek erabakitzeko eskubidea eduki beharko luketen norekin jolastu, norekin jokatu, kasu honetan. Eta adostasuna oraindik handiagoa da. Ez? Osa, batean galdetzen dugu, ea, euskal selekzioa jokatu beharko luken besteen kontra, eta kasu honetan jokalariek erabaki beharko luketen, erabakitzeko aukera eduki beharko luketen. Eta orduan, inkluso unionistak ere horren alde kokatzen dira. Orduan, berriro ere, ideia hori, ez? Zer galdetzen dugun, zer lantzen dugun, ba, inkluso, kasu honetan, unionistak ere ez dira gai kontrako posizioetan kokatzeko, ez? Orduan, ba hori, honekin ja nire partea amaitzen dut. Eskerrik asko, Hasier. Ingo dugu orain txanda, markatu galdera, txanda txiki bat, ditugu gutxi, 7-8 minuto, galderak. Ez da ni galdera bat baino daukat galderak. Bai, zenon artean ez dut zorrotzi biliko gara, eta bai, beti ere oroitu gaurko helburua dela naziogintzaren inguruko gogoeta bat egitea, datu batzuk berbada alegin handia egin du Hasierrek, baina egia da datu asko direla, eta batzutan berbada igual baten bat ez zaigu argi gelditu, edo zalantzaren bat gelditu zaigu, bueno, horretarako txanderekiko dugu. Izaro, mikrofonoa... hemen. Hau. Hemen eskatu dute, eske barkatu baina fokoekin ez da... Ez da unik uste. Bai, arratsaldeon Hasier, eskerrik asko azalpenagaitik. Galdera bat, bota dituzun gauza edo datu horien artean. Momentu baten esan duzu, uste dute, egoera zailena Nafarroan dago. Imaginatzen dut, konparatzen ari zarela, Ipar Euskal Herriarekin, noski, argi dago egoera zailagoa dela, Euskal Autonomia erkidegoarekin konparatuta. Baina nire galdera da, Nafarroako egoera zailagoa iruditzen zaizu, edo zaizue, naziometroan, polarizazio handiagoa dagoelako, Ipar Euskal Herrian baino, baina Ipar Euskal Herrian polarizaziorik ez dago, egia da, baina ez da indiferentzia handi bat dagoelako,
euskal arazoarekiko edo euskal nazioarekiko. Orduan, ez dakit zer den zailagoa. Ulertzen da zer nahi dudan esan? Eskerrik asko. Bai. Ezagutzen ez dudanaz, zai gustatzen hitz egitea, eta gira da, oza, berez datuetatik, zango nuke, oza, du, ez, Nafarroan askoz polarizatuagoa dago, eta datu hauek eta beste batzuk ikusita, elektoralak eta bestelako batzuk, abiez, EAE-rekin alderatzen direnean, oso nabaria da polarizazio hori, eta polarizazio bat oso trinkoa. Orduan, erdian ez dago ezer. Ez? Zabria, bi komunidade, tamaina oso ezberdinetakoa gainera, eta erdian utxune handi bat dago. Eta horrek minoria edo gutxiago izate horretatik, ez? Handiago izatera, zailtasun bada. Utxune, erdiko utxune hori, ez? Zailago bihurtzen du transizio hori egitea. Zango nuke, alde horretatik, segurazki, eta hori ere ja nire aurre iritziare bai, ez dut ezagutzen zehatz-mehatz, baina esaten desunarekin, segurazki horrela da, ez, tensio gutxiago dago norabide horretan, Ipar Euskal Herrian, baina aldi berean, kanpotik ikusita, edo, ez, kilometro batzuetatik ikusita, eta nik Gasteizen bizi naiz, eta urte batzuk dara matzat, esango nuke gauza batzuk antzegrakoak dituztela, ez, eta da, komunidade horiek askoz nahasiagoak bizi direla, eta gauza askorei batera egiten zaiela aurre. Eta horrek ere, solako aukerak ere baliatzeko aukerak ematen dituela. Jende ezberdinarekin lan egiterakoan, maia batean egon daiteke alako indiferentzia puntu bat, baina beste batean, nahiz eta niretzat ez izan soberanismoa, independentzia, lehenengo maiako kezka bat, segurazki hor gertu gutasun gehiago egon daiteke eta jende horik errezago konbentzitu daiteke edo galdeketa batetara eraman da baiezkoa eman dezake errezago, ba, adibidez Nafarroa batean baino, ez? Orduan, maila batean izan daiteke neurri batean indiferentzia hori, baina galdetu eskero eta horretara eraman eskero, pues igual baiezkoan baiezkoa emango lukete, ez? Ez dakit, eh? Beste galderaren bat. Bai. Iepa, Jaldeon, egin dituzun post perfil horietan, ez, suposatu nahi dut edo, nire interpretazioan, ez, bai, albuetan daudenak, ez, unionistak eta soberanistak izan daitezkenak, egonkorragoak izan daitezke, ez, beraien autuan, ez, irutze zaite, ba, bueno, behin holako autu bat eginda, ez, ba, asko zaiagoa dela aldatzea, ez. Erdibidean geratzen dien horiek, norabide batean edo bestean egiteak ze faktorek, ze gertaerek bultzatu dezaketen norabide batean edo bestea jotzeak aztertu da, aztertu duzu edo aztertuko da edo... osa, iru horiek, igual, erdibidean, osa, erdi-erdian astentzionistak, edo ez dakit nola izkeste, hemendik ez dut ikusten, horiek esnatuek eskatzen, bueno, neurri bateraino, baina batez ere hori, ba. Aldatzen dutenak. Ba, aldatzen dutenak, ba, zerk bultzatu dezakete, batzuk prestamon lideteke independentzia jotzeko. Zergatik, ze faktorek bultzatu dezake horrek, edo ze gertaera, ze arrazoik, bez? Ze hori ikusi dugu, ez? Ba, segun, ba, ez, Katalunia bezala, egoera polarizatzen bada eta, pues, polarizazio horrek ere, ba, badauka, badoka bere ondoria herritarren posizioan, baina hortaraino iritsi aurretik ere, ba, bestelako gertaerak eta diskursoak eta planteamenduak egongo dira, ez? Norabide batean edo bestean bultzatuko duena jendeak, ez? Barkatu, igual egin beste galdera ere, eta badago beste galderaren bat, eske bai, beste, bueno, baina horrezaz gain. Eske ez da ikusten hemen horre. Ados, bi horiek dira. Bade, orduan egin bigarrena, biak erantzunen eta pasako dugu. Vale. Begiratzen entzunez, baina ez dut topatu zarean. Lehen aipatuzuk, galderak eta segunetan nola egiten diren, erantzunak ala moduzkoak izaten direla. Eta gogoan dut, ez dakit garan duela urte batzuk edo non izan zen, egindakola galdeketa batean, Nafarrei, Nafarra estatuaz galdetzerakoan, erantzuna ba ezberdinak zirela.
Nafar estatu baten aldeko autua handiagoa zela Euskal estatu baten aldeko baino. Horrako aldagai buruz, ez dakit galetzeko asmorik bazuen, pixka baten horri buruz aritzea edo... Vale. Nafar estatuaz da justo barometrotik endudan galdera. Ze dira, orkest, izan dira sortzi, hemen zazpi ekarri ditut, eta ba, ez sartzeko gaina lakuntzan, ba, saltza gehiagotan, zera, bueno, orokorrak hartuko ditut, eta listo, ze Nafarroko bakarrik, Nafarroan galdetzen dugu, baina egia da, barometro guztietan galdetzen dugula, eta egia da ere, Nafarroan, Nafar estatuak baduela babes gehiago Euskal estatuaz galdetzen dugunean baino, baina gero, nundik elikatzen den nolabait aldekotasun hori, Nafar estatuaren aldekotasun hori oso anitza dela ere bai. Eta hortaz ez nola nirea da, baina neurri handi baten ez digu balio bere horretan edo behintzat gaur egungo abia puntutik Euskal estatuaren aldeko jarrera bat edukitzeko, ez? Edo bata besteari laguntzeko. Ez bada, ez dakize motako beste lanketa bat egiten edo horria beste kontua da, baina gaur-gaurkoz Euskal estatuaren alde dauden asko, Nafar estatuaren alde daude ere bai, baina beste asko ez, eta kontrakoa. Orduan, ba, horrek ze punturaino lagundu dezaken edo zerrez, ba, hori da beste lan bada. Eta gero, bestea, aldakorren inguruan, zer eramango, bueno, niretzat, abiz, ardatzen kontua bada elementu bat, ez? Ezkenean, astrakzioan ari gara, oza, eta inkestare egiten dugunean, bada, hauteskunde inkestak bezala, ez? Oso ezberdina da, hain dela urte bete, galdetzea, Nafarroko gobernua orako zer egingo zenuken hauteskunde horietan, edo galdetzea hemendikan lau hilabetetara, ez? Ba, bueno, astrakzio maila hori edo ba, oso ezberdina da. Orduan, gu neurri batean, inkesta honekin, eta beste inkesta guztiak ere honetaz galdetzen dutenean, hor ari gara. Osa, ez, posibilidade bat, printzipioz, eta hemen gaudenok ere bai, oso urrun ikusi alduguna, ez? Eta, bueno, pues, erantzuten dut, erantzun behar delako. Orduan, hortik abiatuta, iritzi aldatzen duten horiek, zerren arabera izan daiteken, ba, bueno, ba, azkenean da, pues, inkesta hauetan, eta ez, patut, ez, ba, Euskal Selekzioen inguruan, osa, depende ze gaiaren bueltan galdetzen dugun, jende horren posizioak nolabait soberanismoarekin lotuta lotuago dauden posizio batzuetara gehiago hurbiltzen da, beste batzuekin gutxiago. Eta da, abiaz feminismoan edo ekologismoarekin nik behintzat ikusten dudana, ez? Gauza batzuk gehiegi landu gabe edo politikoki nolabait polarizazio maila batzuetara oraindik iritsi gabe daudenean, aldeko posizioak indartsuagoak dira. Baina gero hori jaisten digunean ondorio edo neurri politika zehatzetara, orduan hasten dira posizioak urruntzen, ez? Eta bai, polarizazio horiek. Orduan gaur-gaurkoz, ba, feminismoan edo ekologismoan sozialki oso aldeko haizea dauka, nolabait, orduan hor kokatzen diren neurriak, proposamenak eta bar, aldekoa dauka, eta horrek balio du, nuklear indar zea, ez? Ekologista bezala saltzen balin baduzu, pues todo vale, ez? Eta orduan ikuste besteak ere hor ari direla, eh? Sozialki badakitelako aldeko haize horrekin, ba, hori erabili nahi dute beste goza batzuetarako. Orduan gai hauetan ere berdina, beste gai batzuetan nun lanketa eta polarizazioa dagoeneko emanda dagoen, ba, zailagoa da hortik posizioak mugitzea, ez? Eta ikusten da, pues, euskararen ardatzean, ikusten da bere horretan, eskala bertzaleetan dugunean, are gehiago, eta hori netzat bada indargunetako bat, espainiarra bertzale izateak, eraban negatiboa da, inkluso espainiarra bertzalea den arintzatea bai, orduan, bueno, ikuste hor, ba, gai eremu ezberdinekin, eta inkluso proposamen ezberdinekin, ze depende gai eremu berdinaren barruan ere bai, zer eta nola proposatzen duzun, posizioak ere mugitzen dira, ez orduan, ba hor, Erki, ba, eskerrik asko, Asier, eta pasako gara beste puntura. Bueno, bi galdera erronda eginen ditugu, eta bueno, laburrak izanen dira, aurretik esan bezala, eta lehenbizikoan galdera zuzena hiruei
nolabait nazio gintzaz aritzen gara, horrek esan nahi du nazioa ez dagola guztiz egina, beraz gintza hori etengabeko egiteko beharra adierazten du, gintza hori norbaitek egiten du, egiten balima da norbaitek egiten du, baldintza zehaz batzuetan, eta horren diagnostikoa egiten jarraitzeko, datuen bidetik egin dugu urrats bat, urrats gehiago emateko, galdera zehatza da, zuen ustetan zeintzu diren indargune eta algune nagusiak, nazio gintzaren ikuspegitik. Eta nahi behuzu, lur, zurekin hasi, oroitu 6-7 minutu, eta hemen egongo naiz ni marraki. Bueno, saiatuko naiz, oso nazio dezakitu, ez da kalor. Bale, aulgune eta indarguneetan, nire ustez, bai aulgunek eta bai indargunek badute beste parte bat, ez? Osea, jokatu dezakegu, ezakit oso dikotomikoak diren, eta igual nahasiko ditut biak. Aulgunekin hasita, nire ustez, herri txiki bat gara, mundu handi batean, mundu oso azeleratu batean, eta ez, igual individuaren apologia egiten ari den mundu batean, neoliberalismoa jaten ari dena, bueno, ez dakit, hor diagnostiko asko egiten ari dira, baina izan daiteke, ez? Kolektiboa arriskuan dagoen mundu batean bizi garela eta Euskal Herria badela oso hori, herri txiki bat lekua bilatu beharra duena. Hori ere ona izan daitekeena, baina bueno. Hori, ez? Identitatekin lotuta edo naziogintzarekin lotuta dagoeneko edo aldatzen ari den beste gauza bat, ez? Igual gero identitatekin gehiago sartuko gara, baina ez gara dagoeneko gauza bat, dago iruditzen zait, igual, ez? Ez gara beti feminista, ez gara beti abertzale, testu inguraren arabera ere aldatzen dugu ze estrategia lotzen dugun, eta uste dut naziogintza ere, bueno, horretan pixka bat ez dakit urtzen edo lausotzen ari den, ez? Nik erabakitzen dut hemen nor naizen gehiago, maske abertzale, bueno, segun ze kontestutan ze estrategia erabiltzen ditugun, eta bueno, hori lausotzen ari dela. Claro, mundu azeleratu eta honetan iruditzen zaik gero kontsumoari lotuta edo igual kulturari lotuta ere beste elementu bezala oso zaila dela zerbait kontsumitzea hemen guztiok eta komunitate bat eraikitzea telesail baten inguruan, ez? Dagoeneko eta duela urte asko ez dugu goinkale bat, ez dagoelako fikziorik ere euskaraz eta nazioa reproduzitzen alduena, egunerokoan, baina ez da existitzen zerbait hain komuna edo hain, bueno, ez dakit, hain beste jende batzen alduena, ez? Baitugu gero kultura agenda batzuk oso esango nuke Bizkaia Gipuzkoa eta Araban zentratua, gehi bueno, igual Leitzan eta Lesakan noiz behinka, eta gero joaten dira ez dakit nora, ba pixka bat, bueno, para vivir la experiencia, baina ez hainbeste edatua eta konpartitua lurralde osoan, eta horrek nire ustez badu beste izaltasuna dela ze referentzia partekatu ditugun eta zeintzuk ez. Beste alde batetik iruditzen zait eztabaidatu beharko genukela naziogintza zer den eta zeri lotzen diogun, ez? Nondik neurtzen dugun, eta hemen ere datu asko ditugu, baina nondik neurtzen dugun naziogintza egiten ari garen, zabaltzen ari garen nazio hori, nondik egiten dugun eta ahultasun hori baldin badago nondik egiten den eta nondik erantzun behartzaion, ez? Zer den nazioa gehiago? Gure herrietan egiten dugun auzolan komunitario bat herrigoraren adibidea orain edo dena berri eguna edo diren biak, bai? Baina bueno, pixka bat ikuspegia zabaldu beharko genukela iruditzen zait. Eta hori lotzen dut naziogintza orain eta duela 40 urte zein dela berdina izan eta arrakala bat egon daitekeela hor, bueno, sarrik ere aipatzen du lapurbanden etikan ala politikan, ez? Gure seme-alabek beste era batean biziko dute hizkuntza, nazioa eta politika, beste memoria, beste lenguaia, beste elkarte, beste sormen. Ba bueno, ustut horri ere eman behar diogula leku bat. Beste ulgune bezala eta ondura ere izan daiteke, baina Euskal Herriko agenda zein da? Zenbat agenda ditugu, zenbat mobilizazio ditugu eta horiek zertara doaz, ez? Gauza bat da estrategia bati erantzutea edo bueno, burujabetzaren aldeko mugimenduak izan alizatea, baina non zentratzen da hori, ez? Zer elkarlotzen ditu, zer elikatzen ditu eta nola artikulatzen dira naziogintza egiten, herrigintza egiten, bueno, pixka bat osotasunari nondik hartzen da. Iruditzen zait aulgune bezala ere, sujetu puruaz, edo purua, imaginatzen dugula askotan nazioaz aritzen garenean, eta oso motxila pixutsua jaso dugula, ez? Euskaldun izatea zer den, nazioaren alde egitea zer den, naziogintza egitea zer den, eta motxila pixutsu horrek askotan bete behar militante batekin lotzen dela, ez? Pentsatu behar dugu, telebista pizten dugun bakoitzean, zekate jarri behar dugun, reproduzitzeko nazio bat edo ez. Eta iruditzen zait, igual pixka bat gehiago divertitu beharko ginatekela.
Eta aparte ere, komunitate bezala gehiago elikatu beharko ginatekeela. Ez dakigu ze proiektu egite ditugun udalgintzan Euskal Herri luze zabalean, ez dakigu ze eskaintza kultural edo ze komunitate kultural mugitzen ari den. Iruditzen zen mugimendu gehiago behar dugula eta bestela geratzen ari dela komunitate bat oso estankoa edo oso, ba, ez getifikatu ez dut esango, eh? Baina ez handitzen edo edatzen ez dena. Bale, indar, ze... Ja, indar, bale, indarguneetan... Hori da, ongizuaz, Individualismoa zitze egin dut lehen, neoliberalismoaz, baina hala ere iruditzen zaite Euskal Herria badela kolektiboaren alde eta aman komuna denaren alde asko mugitzen den herri bat edo tradizio handia duena eta gordetzen duena, berdin zaite herrietan ibaia garbitzeko edo kulturelkarteak sortzeko edo bueno, mugitzen den eta kolektiboari zerbait zor dion komunitate bat garela iruditzen zait. Aukera bezala ere, igual ez, naziogintza burua baino herrigintzarekin lotuta eta estatugintzarekin lotuta beharko lukean, ez? Mugimenduak egoteko aukera asko daude eta bueno, iruditzen zait hor esperientziak egon badaudela. Eta horrela beste hori ere sarrik esaten zuen, igual Santileune, bueno, Euskal Herri imaginario baten alde horrekin, ez? Batzut askotan esaten digute, ez? Euskal Herria, esa mentira, eta igual gehiago Nafarroan, ez? Esa kimera que os habéis inventado, ez? Baina hori ere aukera bat izan daiteke, ez? Guk esatea zaratago munduko herririk zaharrena garela, ongi, baina ez zer gehiago eskaintzeko daukagu, eta hori ere badela aukera bat, badugu herri bat asmatzeko eta herri bat eraikitzeko, herri bat estatu egiturak sortzeko, herri bat egitura batzuk apurtzeko eta beste batzuk eraikitzeko, ez? Orduan, hori bera ere Euskal Herria asmatzea eta eraikitzea ere, iruditzen zaite aukera bat dela, eta aukera bat dela naziogintza egitea herrigintzatik eta ulertzea, ez, sujetua nola apurtu behar dugun, edo zabaldu behar dugun gehiago, eta naziogintza egin dezakela, ez dakit, mugimendu antirrazistan harrera herrian lan egiten ari den hori, gehi egin dezakela naziogintza ereduan umeak eramaten dituen erdalduna, ez, edo egitasmo konpartitu baten alde egon daitezkela sujetu, kolektibo, talde, asko, eta hori ere badela berez aukera bat. Eskerrik asko. Txomin, bai, galdera bera, indargune eta alu. Egun hon, entzutena, bai. Egun hon deneri, bon, plazer bat da zuekin hemen izaitea. Entzuten duzuen bezala Iper Euskal Herritik nator. Beraz, nik hartuko dut nazio gintza gai hori. Asko Iper Euskal Herritik ikusita, baina saiatuko naiz hala ere, emaiten irizpide batzu. Preseski, nazio mailatik ikusiak. Asiaintzin, nik ere einen dut olako kokapen global bat, aipatuko dut Iper Euskal Herriaren egoera, eta gero, seiatuko naiz, beraz, piskati gotzen. Iper Euskal Herrian, guk ikusi dugu, bon, bizikira gizarte batean, non gehiengoa, frantses eskeman, markoan ibiltzen den. Beraz, guk dugun desafioa, ez da tipia, jakesa beberrik formulatzen zuen bezala, jendeari eskatzen dioguna da, aberri zaldatzea, nazio zaldatzea. Eta ez da afera tipi bat. Hortan, mekanismo hortan, nik ezberintzen ditut bi palanka. Ez da baidatzen alko dugu nazioa, zer den, zertan oinahitzen den eta historio, baina simplifikatzeko nik bi adar ikusten dizkiot. Lehena da, gehiago atxikimendu, sendimental, nortasunari lotutako zerbait, izan lujalde nortasun bat, Iper Euskal Herrian bask deitzen den bezala, justi bask, eta bak hori, bada hori, bada historiari buruzko atxikimendu bat, identifikazio bat, eta badira hainbat elementu netzat hor ere nortasun identifikazio mekanismo batean oinarritzen direnak, gehiago direnak ezaugarri kultural edo etnokulturalak. Dok bada komunitate etnokulturalaren zera hori. Nola egiten dugu komunitate hori pixkanaka gehiengoan izaiteko. Zer, argi izaiteko Iper Euskal Herrian komunitate abertzale euskalduna eta historio gutiengo handa. Argi, eta garbi. Hori da gauza bat, eta beste gauza da,
Ongi ulertu behar da, euskaldun izaiteak ez duela baitez bada abertzale egiten. Eta hori ikusten dugu ere, baditugu frantses asimilaziotik, asimilazio prozesu horrek sortutako, milaka eta milaka euskaldun, lujaldean sortutakoak, famili euskaldunaetatik etorritakoak eta abar, baina frantses markoetan identifikatzen direnak. Dok bada, aspektu guzi hori gehiago atxikimendu, sentimental hori. Eta nik errango nuke, aspektu horretatik ez girela hain gaizki alaire hiper euskalegian. Bada, lujaldearikiko atxikimendu bat, nortasun bat, taguzi. Baina horrek ez du egiten, pausu politikoa egiten dutenik. Egan nahi behitu komunitate etnokultural horrek aldarrikatzen dituela bere eskubide politikoak, bere etorkizuna ze erabakitzeko, eta bar, eta bar. Eta nola ez, behar ezkoa den tresna politikoa lortzeko. Hori da gauza bat. Eta bat da beste palanka bat, niretzat askoz emankorragoa dena, askoz egokiagoa dena, palanka materiala. Materiala, egin nahi baitu, egitartasunari gehiago lotutako zerbait. Nun, eta hori da, nahi dozue, Ipar Euskal Herrian gehien lantzen dugun eskema, eta da, nola eramaiten dugu biztanleriaren gehiengo hori, arazo konkretu materialak dituenak, nola kokatzen ditugu erri mailako borroka batzu, nola egituratzen dugu erri prozesu bat, enfrentatzen dena, parekatzen duguna estatuarekin, egin abeitu prefetarekin edo hori, eta nola hortatik erakutsiz frantses estatuak mugak dituela, ez duela erantzuten gizartearen beharrei, ben nola sortzen dugu behar behi bat dena buru jabetza politiko gehiago eskuratzea. Hori da dugun eskema, eta eskema hori askoz gehiago ibiltzen da. Askoz gehiago ibiltzen da eta horrek egituratzen du borroka konfrontazio eskema ezberdin bat. Hala ere, botatua izan den galderari erantzuteko, ez du erran nahi gatazkarik ez dela, badira gatazkak, baina ez ditugu enfrentatzen gure erri barnean diren komunitate ezberdinatako zerak. Sehatzen gira osatzen bloke bat, estatuaren kontra bideratzen duguna. Eta parentesi hori bururatera maiteko, ala ere, erlatibizatu behar da, asko zerresago da hori egitea, lujalde batean, nun etzen instituziorik. Za ez da, leia, barne leiarik izan, azken hamarkadetan. Asko zailagoa da, badelarik, hor, jokur zelai bat, borroka zelai bat, ring bat, borrokatzeko. Donc, horrek ikusi behar dugu etorkizunean horrek pausatzen duena, orain baitugu gure lehen ezagupen instituzionala. Nok hori da pixkat dugun eskema Ipar Euskal Herrian. Eta horrek egan nahi du, jokatzen dugula dialektika batean. Dialektika hori zer da? Edukia eta edukiontzia. Hori da zerbait askiongi teorizatu duguna, eta da nola osatzen dugun, gorpuzten dugun gizarte proiektu bat, suposatzen duena tresna instituzional bat, plantan ezartzeko gizarte proiektua. Dok hori da mekanika eta behumentuan tresna politiko horrek badu beste efektu bat, dena atxikimendu sentimental bat sortzen duela. Ezagu garritzen baitu lujaldea eta bar, eta bar. Beraz, hori ezanik, nik errango nuke ahulguneak eta indargune histori horretan, aukerak ditugula. Aukerak ditugu zerraitik, zeren, iduitzen zait, joko global hortan, iritsi girela, kokatuak girela, momentu historiko biziki berezi batean. Niretzat. Dena, estatu, nazio, jena baitu, demokrazia liberalek sortutako estatu nazio horien bukaerara iritsi girela. Netzat gerozta gehiago. Ezan nahi behitu, makro estatu horiek. Horietara, nire ustez, horien bukairara iritsi gira. Zerraitik, prezeski, edukia, ez baitu gehiago zentzurik, eta ez du proiektu liberala eramateko,
estatu tresna hori ez da gehiago egokia. Gaurko egunean nahi delarik mundu mailako merkatu bat sortu, estatuak askotan iraganiko tresnak dira. Beraz, nik pentsatzen dudana da gure etxaiek, jena behitu, burgesia, kapitalista, pli, frantses, espainiak horiek, gerozta gehiago jotzen dutela estatuen gaineko mailetarat, eta liberalizazioaren eraginez, usten dutela haien tresna, estatu tresna. Horrek esplikatzen du ere, badirela frantzian hasteko, eskuin eta ezker mutur batzu xeatzen direnak estatu hori babesten berriz martxan ezartzeko haien proiektu nazional edo soziala hori. Baina horrek zer egiten du? Horrek egiten du, ongizate estatuaren promesa ez dutela gehiago betetzen al, neustez geroan, geroztago itiago estatuek betetzen alko dute. Horrek egiten du, norbanako individuo ezberdinak, atximaiten dutela tokiko tasunean, lujalde tipi edo giza mailako lujaldeetan ikusten dute aukera gerozta gehiago dituztela haien ongizate egoera bat martxan ezartzeko. Eta Ipar Euskal Herriak erakusten du gerozta gehiago, ekologia mailan, edo ainiztasun mailan, edo eskubide sozialen aldetik, edo migrazioen ahiraren aldetik, hainbat borroken aldetik. Jada, euskaldun edo ebertzale ez direnek, atxemaiten aldutela hor lujalde horretan, maila bat, nun haien gizarte proiektua betetzen alduten. Hortan ari gira, eta uste dut denbora joan zaidala, ez? Eskerrik asko, Txomin. Edurneren txanda orain. Orain? Bai. Bueno, ba, Txomin Ipar Euskal Herritik dator, Lur Nafarratik eta ni Bilbotik dator, beraz oso eremu ezberdinetatik, eta nik ere nire bizipenetik, ez? Hitz egingo dut eta segurazki, bueno, nire esperientzia propiotik. Nik esango nuke, edo azpimarratuko nuke, eta aukeretatik hasiko naiz ni. Nolabait, Euskal Gatazka, ez, berdefinitu denean, edo Euskal Herriko agendatik pizkat desplazatu egin denean, Euskal Identitateare, nazio gintzak, ez, ematen duen Euskal Identitate hori zabaldu egin dela, eratu egin dela, bai. Eta horregatik, ez, Asierrek egin duen azalpenarekin lotuz, horren besteko aniztasuna dugu gaur egun. Segurazki Bilbo batean euskaldunak aurki ditzakezu, baina baskoak, espainolak eta baskoak direnak, bakarrik espainolak, baina ikaragarrizko aniztasuna dago, bai. Eta hori aukera bat da, baldintza berriak sortzen direlako segurazki naziogintzaren bidean, bai. Segurazki Bilbo batean gaur egun Espainiako kamiseta, futbol selekzioko kamiseta eramaten duen pertsona bat aurki dezakezu, baina ez du bere burua espainol giza definituko. Guretzat hori pentsa ezina da, baina gertatzen da. Bai, orduan, bueno, horrelako kontraesanak badaude. Eta hori da kontuan hartu beharko dugu testu inguru likido hori. Eta bestelako aukera bat ikusten dut, eta nik uste oso balioan jarri bat duguna, Euskal Nazio Gintza beti lotu izan delako oso marko askatzaile batekin, oso praktika eraldatzaileak eraman ditugu aurrera, bai. Horrela izan da urteetan zehar, eta nik uste dut ere oraindik, ez? Izaera horri eusten diola, baina noski hori Florenek aurkezpenan esan duen bezala, hori egiten jarraitu behar dela, bai. Eta horiek dira nik identifikatu dituan bi aukera nagusi. Baina aldi berean horiei ere beraldetzarra ikusten diot, ez? Azkenan bizitza kontrasankorra delako, eta bueno, gauza guztiek beraldetzarrak ere badituztelako. Nik esango nuke, Euskal Identitatea zabaldu denean eta datu denean,
euskal identitatea ezagartzen zuten elementu oso garrantzitsu, zerrik ere aipatu du, bueno, euskal identitatea oso balio aurrerakoiekin, ez, lotzen da, pos banalizatu dira, eta oinarri izateari utzi diote, segurazki, zentzu askotan, ez. Eta nik uste dut, gure helburua euskal estatu bat eraikitza bada, ez, euskal subjektu politiko sendo bat sortu beharko dugula, bai. Eta ez nago hitz egiten polarizazioaz, ez nago hitz egiten Zominek esan duen bezala gure inguruko, ez, antagonismoaz, baizik eta nik uste dut guk geuk gure herrian gidaritza ariketa bat egin behar dugula. Hain zuzen ere, zalantzetan edo zalantzetan zegoen segmentu hori ere, bueno, gure ganatzeko edo haiek ere gure proiektuarekin bat egiteko, bai. Nik uste dut hori garrantzitsua dela. Gure proiektua edukiz betetzea, bai. Identitateare politizatu zentzu batean. Eta ez ariketa defentsibo gisa, baizik eta kontrakoa, bai, gidaritza ariketa gisa. Eta bestalde nik uste dut ere hori horrek elikatuko duela ez gure proiektu emantzipatzailea eta segurazki beste lurraletan, ez? Nolabait loratzen ari den eskuin fasismo horri ere egingo diola talka eta guran badaukagula esperimentatzeko baldintza on nahikoa horri ekiteko. Nizan naiz ondo poratu naizen bakarra. Bai. Horrela, bueno, pasako gara bigarren txandara, galdera kasu honetan, bai datuetatik, baita orain aipatu diren indargune eta algunetatik, galdera zehaz batera, eta da berritzen ari ote garen euskal naziogintza, ez? Provokazio moduan, utzi egiten aipamen bat, lehengunean San Ferminetan, egun berean, tokatu zitzaidan entzutea, jende gazteak ez duela euskaraz kantatzen, hain zuzen ere, egiten diren kantuz bezalako deialdietan, ni gaztenetako bat nintzelako. Talako gauzak entzuten genitun, ezta? Handik ordu gutxitara, pasatu zen elektrotxaranga, 1000 lagun gazte inguru euskaraz kantatuz. Orduan, gerta daiteke berrikuntza gure begien aitzin egotea eta ez harrapatzea ere, ala ez dakit, galdera, bueno, puñetera izan daiteke, baina berrikuntza zaritzen garenean, beste batek ere esan dezake gauza batzuk ez direla berritu behar. Hau da, berrikuntza ez da logika, ez, neoliberal horretan dena berritu behar dela etengabean merkatuak eta kapitalaren logikak hori eskatzen dugulako, hori alde batera behar bada utzi beharko genuke eta bestetik ere, begiak zabaldu eta belarriak ere zabaldu, berrikuntza horiek gertatzen ari ote diren jakiteko, eta igual horietariko batzuk gertatzen dira naiz eta guk ez bultzatu, eta berbada onartu beharko genuke gu ez garela nazio gintza horretan nazio egile bakarrak, ez? Bueno, hoi provokazio hori mai gainean, egingo dugu oraingoan, aprobetsatu dut Edurne esker bere txanda lapurtu diot, ba dena den nik uste dut justua dela berari gordeko dizkiogula orain gastatu ez ditu minutuak gerorako, eta bueno, beraz, ba, nahi bauzue aurreko ordenean edo nahi bauzue beste batean, libre. Vale, berritzen ari garen, joan, nire ustez ere zaila da neurtzea orain, ea orain berritzen ari garen edo ez, eta nire galdera zen gehiago, ea gure herria ezagutzen dugun. Uste dut, klitxe pila, osea, egiten ditugun analizietan neurketa pila bat direla guri eta gure zilbor honi begira, Osea, ez dena askoz gehiago zabaltzen, begiratzen dugu mugimendu sozialez ez egiten dugunean, erabakitzen dugu ze mugimendu sozial nahi ditugun neurtu eta begiratu. Bai, ez da, bueno, hitz egin dezakegu kaleak usteaz, baina inoiz ez dugu hitz eginen de, bueno, como son maricones y boyeras, pues los 5000 no son nadie, ez? Pixkat, segunetan nondik egiten dugun. Nire ustez, ez dakit berritzen ari garen, baina berritu behar dugula seguro. Ez dakit, iruditzen zaite urte batzuetan esango dugula. Ez, osea, gaina ezkera abertzaleak badu tradizio hori, teorizatu genuen, berritu genuen zertzen abertzaletasuna, eta segurazki, garai horretan, ez, que los maquetos fueran parte de Euskal Herria, pues norbaiti molestatuko zion, baina, ez, egontzen apurketa bat, zabaltze bat,
eta ausartze bat nire ustez, eta nire ustez hortik joan beharko litzateke. Naziogintza egin daiteke, hori, klimalarrialdia hitz egin gabe, egin daiteke edo ez. Osea, iruditzen zait, jakin beharko genukela, gutxienez nondik zabaldu, nondik apurtu, nondik edatu, eta nora begiratu nahi dugun, eta konturatu gauza batzuk aldatzen direla, edo, ez, naziogintza egiten dugunean, guztio garela guztion ispilu, eta dagoela ikusteko, beste gauza bada, gustatzen zaigun aldaketa horiek gure arabera egiten direlako edo ez, bueno, hori, baina sin más. Osea, nork erabakitzen du nor den naziogintza, eta nire ustez, jake gatazkez ari garen eta sujetu batzuen zabaltzeaz, claro, guk erabakitzen badugu greba feminista ez dela naziogintza, orduan nazio pultsua ahultzen ari da. Baina nazio pultsu hori edo nola neurtzen dugun ahultzen ari bada, igual leku gehiago ematen ari zaio. Beste borroka sozial batzuei, baditu zenak aukerak naziogintza izateko, segunetan nondik begiratzen diogun, segun ze galdera egiten ditugun, erantzun batzuk ditugu, beraz. Osa, guk ere nondik begiratu nahi diogu naziogintzari ez, eta nire ustez proiektu emantzipatzaile bat behar du, horri lotuta eta behar du Euskal Estatuaren proiektua, bidea, zabaltzea, egiturak, bueno, uste dut hortik joan behar dela, eta ezin dela estankoa izan, Euskal Nazioa ezin dela izan 1970an eta gaur berdina, eta ezin dugula aldi, osea, toki berdinetik begiratu, ez? Osea, iruditzen zait, zabaltzen, eta sujetua bera zabaltzen ari dela, igual, ez dakit, egun hauetan, eta ben, entzierroan, que estamos muy San Ferminetas, entzierroaren ondoen zeuden reportarien artean, bat zegoen travesti bat, que es famosísima, ya, osea, esan edute, ari da zabaltzen sujetua edo ez, erabaki dezakegu gutakoa izango den edo ez, baina igual bada, ja, guk erabaki aurretik, zer den nazioa, eta nor den nazioaren parte. Horregatik iruditzen zait, izan behar dela, Euskal Herriak, edo naziogintzak, herrigintzak, estatugintzak, ja ez dakite, baina deberíamos aspirar ez bakarrik irautera, baizik eta lehertze da pixka bat Euskal Herria zer den, fededunak ez izateko nazio bat estankoa beti iraun behar duena, porque la sacrosanta familia tiene que durar, xa, ez? Bueno, iraun behar du, baina igual apurtu behar du, eta igual hartu behar du beste toki batzuetatik, ez? Eta nazioa ezin da izan, duela 50 urte zena, eta izan behar ditu estatu egiturak, babestuko dituen, bezakite, eskubideak emango dituenak, zerbitzu publikoak emango dituenak, eta igual nazio, gure nazio marka hori izan behar da beste zerbait, ez bakarri sukaldarien herria, ez? Ora, pixka bat purutasun horren kontra, eta nazio gintza bera tresna bat dela, osea, esentzialismoa egon daiteke, baina hori gure memoria, gure hizkuntza, gure euskera, gure izango da desberdina orain, eta uste dut onartu beharko genukela, eraiki dezakegulako askoz gehiago, ez? Baduela zer ikusia identitate politikoekin, baina identitate politiko asko izan daitezkelako nazio gintzaren parte, burujabetzaren parte, ja ez dakit, pixka bat nola esan, baina sujetua bera, banderak berak, ereserkiak beraiek, abestiak zeintzuk diren, gure mitoak zeintzuk diren, gure historia zeintzuk diren, igual aldatuko dira, eta igual mito horiek behar ditugu, bai, iruditzen zait, iraganari eta etorkizunari baino, que tambien, igual orainean jarri beharko genukela, ze ari gara trampak egiten, ari gara, iraganari begiratzen, etorkizuna hitz egiteko, pero como mirando al pasado, baina aurrera begira, bitartean ezer egin gabe, bueno, pixka provokazio bezala, baina iruditzen zait igual orainean jarri beharko genukela arreta ere bai, para sumar. Sumar, bueno, sin más. Oso ongi, Luna. Denboraz oso ongi, eta beste azere bai, jakina. zuen nahi gisa. Txomin? Bai, beraz. Zuri erantzuteko lehenik Florena. Bo. Berrikuntzaren inguruan. Berritu behote da eta jan baten berrikuntza bat jarnik bere kabuz egiten dena. Nik errango nuke, bai, badela berrikuntza bat, bada gainera egiazko dinamika bat, nik ikuste dudana, argita garbi, hiper Euskal Herrian, gerozta gazte gehiago Euskaraz ari dira, gerozta ikasle gehiago ikastoletan, gerozta jende gehiago borroka progresistetan, eta bar. Toki hartzen ari gira, bai. Hori da gauza bat, baina askotan pentsat, jendeak egiten du ni baiko regia naizela. Baina permentuan, nik ikuste dudana, gure buruei pausatu behar dugun galdera da, bai bada prozesu bat hortara joiten dena, baina ze abiadurarekin eta noiz lortuko dugun gehiengo bat. Hori da, pausatzen den galdera. Ian, aski fite aintzinatzen giren, erantzuna da ez.
Ez gira askifitea intzinatzen. Gutiengo batean gira eta egongo gira, oraindik hamarkada eta hamarkada eta hamarkadetan ez badugu manerarik atxemaiten azelerazio bat emaiteko. Bon. Duku, berritu berrote da, ustez bai, bai, berritu behar da. Eta berrikuntza aspektu hori, nire ustez, Prezeski eman behar da, aipatzen nuen aldaketa hortan. Nola ulertarazten diogu jendeari, Euskalduna izan gabe, hemen sortua izan gabe, gure komunitate politikoaren parte izaiten aldela. Eta nola lortzen dugun jende guzi hori mugimenduan jartzen, ondotik nortasun bat sortzeko. Za praktikak du gero nortasuna sortzen. Mugimenduan jartzeak du ondotik identifikazio bat sortzen borrokarekiko. Dok, nola egiten dugu praktikari esker jende hori ezartzen kontzientzia hortan. Azteko hori da Ipar Euskal Herrian dugun logika. Beste lurralde batzuetan, jadanik jendea kontzientizaturik dago. Dok, pentsatzen da, kontzientzia hortatik praktikara igoriko dela. Ipar Euskal Herrian ez dugu, ezin dugu egin. Jendea ez da identifikatzen Euskal estatu bati. Beraz, kontrako bidea imer dugu. Hori da gauza bat. Beste gauza da, Prezeski, nola egiten dugu zabaltzeko borroka hori, nola eraikitzen ditugun, sortzen ditugun marko batzu, hitz batzu, albidetzen dutenak, gure herriaren, ehuneko laurogeia, gure borrokarekin identifikatzen dela, beti izanen da multzo bat, gure kontra izanen dena, oke. Bo, eta horiek gabe inmerko dugu ala ere. No. Duku, hor ne ustez, xeatu behar gira gure buruak hor bai, berrikuntza beharko da, asmatzeko ze kontzeptu, ze nolako hitzak behar diren, jendea hortan sartzeko, Ipar Euskal Herrian ez dakit, baina askotan erraiten dugu, irudikatzeko, erraiten dudana, askotan pentsatzen ginuen, erraiten ginuen, eskualdunak girela abertzale eta bar. Ne ustez, irudikatzeko, ez dut erraiten hori denik kontzeptu honak, kasu. Eskualdunak baino, esku ahaldunak behar ditugu orain. Behar ditugu pertsona batzu, euskaradunak izan gabe, sartzen aldirenak borroka hortan. Eta hori esker, euskaldunduko ditugu, sigur. Hori da, gauza. Oso zintzoa izarete bain guen. Edurne, horretu aurreko minutuak ere baituzula. Ez, kontra, nik ere orain askena izan da labur egin gut, berezik usto dalako hemen guztiak ari garela, beroz, hiltzen, hasi que... bueno, nik uste dut, Ipar Euskal Herrian, ez, badaukazuela positibo izateko arrazoiak, badaukazuela. Nik eaen, bueno, edo, bueno, nire esperientzatik itzen gut, bai, metropoli aldean, uste dut, nazio gintza nolabait pausatua dagoela edo egon dela. Orain nesalduko zer gaitik. Baina, bueno, hau ere zut tragedias bizi uste dalako, bueno, teoria soziologikoek diot, eta horrela ez badagero zurenduko didazue, mugimentuak ezin direla beti olatuen, ez? Aparretan egon, pues, joera ezberdinak dituztela, ez? Batzuetan goranzko joerak eta besteetan pues, beherako joerak. Horan uste dut egon garela momentu batean urak oso, ez? Baretuak egon diren une batean egon garela. Nola baiteko, estan bai, ez? Egoera batean. Garai historiko bat nolabait amaitu zen, ez, edo zaugarriz alatu zen, eta lain ari gara beste bat, ez, abiatzeko bide horretan, eta bitartan egon gara, ez, bi munduren artean gure lekua aurkitzen saiatzen. Bai, eta bitartan hori pixka bat galduta egon garelaren sentsazioa dut. Uste dut orain aldatzen, pixka aldatzen ari dela, ez? Beste egunean, Bizkaia Arigorriaren dinamikaren aitzakian, aitzakepean egin genuen mainguru bat, eta bertan Iker Casanova eta Oiana
Bartrak aipatzen zuten azkenan haientzat euskal identitatea izan dela pues borrokarako marko bat eskaini dion identitate bat, ez? Eta gainera ez borroka edo gatazka singularan ulertuta, baizik eta pluralean, ez? Aldarri ezberdinak artikulatzen zuen identitatea izan baita urteetan zehar euskal identitatea. Esan dut, uste dut urteetan zehar, pues pizkat pausatu egon dela egoera, eta hemen aipatu nahi dut Txil Mafiakeko taldeak, ez? abesti batan aipatzen duen esaldi bat, uste dudalako oso sintomatikoa dela, bai. Zaiatuko naiz ez abesten, porque irakurtzen dut eta ateratzen esaten du, pero ahora el coco ya no está, noski, gatazkari erreferentzia ginez, y a los chavales no les culpo de nada. Geroa begiratu zeion baitago dena, ez? Eta hau lotzen dut asko, bueno, askotan gainera gazteei, ez? Esaten jartzen zaigu motzila, euskal askapenaren motzila guan jartzen da, eta gainera, bueno, zenbat aldiz entzun behar izan dugun ondaude gazteak, ez? Galdera hori. Bueno, uste dut ere, nolabait oso urtetan zehar oso etorkizun iluna izan dugula, ez? Aurrean, eta uste dut, gure oraingo egitekoa dela, ez? Guk geuk, bai, sortu behar ditugula gatazka berriak. Eta gatazkak sortu beharko ditugu eta euskal identitateari lotu beharko ditugu gatazka horiek. Eta nolabait, errebeldia berri bat sortu, bai, Euskal Herriko markoan. Eta ez nago aurreko eskemetaz hitz egiten, bai. Adibidez ari naiz, gazteen prekarizazioa politizatzeaz. Uste dut, Txil Mafiakekoek horrelako zerbait egiten dutelako, bai. Orduan, bueno, nik uste dut argi batzuk badaudela eta berrikuntzan ari garela, eta, bueno, adibidez, hor, Ernaiko orain iruditegi aldaketa oso bat, ez? Egin du, bon, nik uste dut hori ere, pues badela, ez? Gauzak aldatzen ari direlaren sintoma. Edurnek irabaziko du gaurko laburtasunaren saria, argi dago. Eskerrik asko, oso ongi. Bueno, orain denok nekatuta gaude, bero izugarria, baina ez dugu bukatu. Eta gelditzen zaigun denbora, behatziak arte, edo aurre lehenago alba dugu, bukatuko dugu, baina bai, badakit gezur bat esan zela, esan az 8:30 bukatuko genula. Beti ezin da garbi jokatu. Saiatuko gora beraz, ez 8:30, ez da 9:00 ere, baina bai tarte bat emanen dugu galderatxoak egiteko, batetik galderatxo zuzenak, iutariko baten bati edo iruei, eta gero ba, gelditzen zaigun denbora eta gogoen arabera, norbaitek zerbait labur ere esan nahi balin badu, ba, aukera izan dezake, baina bueno, formatoa beste batzutan aukeratzen ditu beste formatoak, talde dinamikak eta bar, hor aukera gehiago daude denok hitz egiteko, gaurkoak ez du ematen, eta bueno, ba, nik uste dute noia betzen garen laurretaz. Orduan, mesedez, norbaitez berriro diot, hemendik ez dela kasik deus ikusten, fokon gatik, orduan norbaitek galderan bat egin nahi balin badu, altza ezan eskua, eta nos, beste norbaitek ikus dezan, eta esan dezan zen. Ados. Bai, eskerrik asko. Galderarik ez orduan? Bai, irikiko dugu, iruditzen badizu, irikiko dugu iritziak laburki emateko tarte bat, orduan baino zerrenda egiten dugu, eta duena denok dakigu zenbat denbora emanen dugun hemen, batez ere denok batera joateko. Zen alakotan gertatzen da jende denok hasten garela ja joaten, eta horrela elkarrekin bukatuko dugu. Ados, orduan besterik ez, beste bat, beste hiru, ez dut beste gizonik onartuko, ez bada beste, oza, izatekotan, laugarrena, derrigorrez, bestela ez. Ados, ez, bale, venga, bizu. Bueno, hasiko naiz, pixkat historia ginez, Euskal Herriaren historiola joan den, eta hizkuntzarekin,
hiru komunitate ditu, komunitate autonoma, Nafarroa eta Iparralde. Ordan nazio bat egitea alde hortatik zaila ikusten dut, momentu hauetan hizkuntzarekin hasita. Piskat ja, historia, baina ja torriko nez, piskat karlistadak eta gero Frantziako iraultza. Hor oso argi utzi zuten, hizkuntza horiek, zera, Frantziak eta Espainiako oso ongi jakin zuten zer egin. Oztopatzeko alden guzia edo desagera erazteko. Orduan, alde hortatik zailtasun handiak. Gero, Bizkaiko neskak esan duena ongi ikusi dut, gazteekin zerbaiten behar dela, bestela joango zaizkigula kanpora, lanera edo dena delako aitera. Eta gero, guk igual apenas ez dugu ezagutu, baina muga hori izan da, Frantzia edo Iparraldearekin izan den muga, gure gurasuek eta bar, ez duten ezagutzen, zera, nire gurasuek bintzat ez dute zapaldu bain ere Iparralde. Orain, garai egoetan ez dakit asko zapaltzen dugun, gukangoa edo hankoek hemengoa ez bada Hendaiako dendak edo Dantxarinea edo Berako dendak. Ez dakit orduan, nazio gintzan gauza horiek kontuan hartzeko, esango nuke. Bai, eskerrik asko. Julen. Ba, eskerrik asko, oso interesgarria bai hasierren datuak eta bai gero egon den bai iritzi trukak eta hori. Nik berez galdera bat, neukan edo bi galdera, baina ez dizuet egingo zuei, baizik eta orokorrago ez. Jakingo genuke zehazten zer den herrigintza, naziogintza, estatugintza, eta Euskal Herri gintza, eta denak erabiltzen dira bihar landuko den dokumentu horretan. Laurak dira beharrezkoak, batzu gehiago, beste gutxiago, badakigu bereizten, ze, gero hasten gara nazio gintza hitz egiten, eta ikusten dira hor, ikusten da denetik hitz egiten dugula, ez? Batzuetan gehiago da... Ba, perfil sozial batetik begiratuta, beste batzuetan estatuaren aldetik, eta bar, orduan ikuste dut hori ariketa importantea dela denon artean egitea, baten batek erantzun nahi badu erantzun dezala, baina uste dut hor, sintonian jarri behar garela jakiteko, ea zertaz hitz egiten ari garen, eta estatugintzaren barruan nik alako zerbait beste galdera bat neukan, baina orokorra ere bai. Ea uste dugun, Asierrek esan duenez, bueno, erreferendum bat egongo da bai ala bai, unilateralki edo bilateralki jokatuta, baina azkenean oraingo hipotesia da hipotesi demokratikoa, eta orduan erreferendum bat egon beharko da, erdia baino gehiago Euskal Estatuaren alde ipini beharko da, edo gehiago behar bada. Ez? Eta orduan, uste dugu baietza horren alde abertzaleak izan behar direla denak, hau da, nazioan sinistu behar, euskal nazioan sinistu behar dutela, bai ala ez, eta orduan naziogintzaren papera zein den, eta bar. Eta erantzun daiteke nahi duenak, erantzun dezake. Azkena... Naziogintzan inguru nahitzen garen batzutan iruditzen zaik asko fokalizatzen gala hizkuntzan, kulturan, eta galdetu nahi nizuen, aber, ze indargune ikusten dituzuen ekonomia alorrei dagokion. Enez, materialista balin bagea eta ikusten balin badugu dagoela azpigitura bat ekonomikoa mugitzen dona gainegitura guztiez, kultura, hizkuntza, nortasuna, aipatu da, gaur egun ze potentzialidadeare, ze gauza egin nahi di ondo, eta zein dezakegu ere bai alor horretan, ez? Eta are gehiago, ekonomia sozial eraldatzaien ingurundaren kooperatiba kakotxarten txikiz gain, pimek edo enpresa txiki eta ertainek ikusten duena geroz eta mundu globalizatu honetan toki gutxi daukela, zer rol joka dezakete horretan? Ba, eskerrik asko. emango diegu hiru lagunei eta Asierrek ere nahi badu zerbait gehitu, lauei galderak erantzuteko aukera, beti ere zuen baimenarekin, hau da, denon artean ados balima gaude eta erabakitzen balima dugu bukatu arte hemen gelditzea. Ja ez da nere erabakia edo. Odan irutzen mazaizu, olaik emango dugu labur eta bukara emango diogu. Nahi bezala, Txomin, Lur, Edurne,
Ok. Bo ez dut erantzungo galdera guziei, baita gainera erdian potolo-potolo bat, dena nazio gintza, erri gintza, euskal erri gintza eta historio. Hor bai bada lan amak mila tesi egiteko, doktoral egiteko. Beraz, gehiago hartuko dut hor egintzen hor bat. Badira hor, ne ustez, indarguneetan, estrategia konfederala hor egiazko indar bat da, niretzat, argi eta garbi. Ikusten dudalarik, dola zonbaita marka da, eramaten zen, jarduera bateratu, zera Ipar Euskal Herrian horrek zuen efektua, wow, fen, gozatzen ginen, jolastu gira, bet zuen eman kortasun asko. Bo. Duku, bata hori, hor ari gira estrategia konfederal bat garatzen eta horrek fruituak emaiten ditu. Gure lana, zer da, da erriari ekartzea Ipar Euskal Herria. Eta hori da egiten ari girena. Bo. Baina behar momentuan, nire ustez, horrek ez duk kentzen, iman behar direnik nazio mailako jarduera batzu. Za, ados nahi, zaila da, nik ere, zaila ikusten dut, hor egitea hiru eremu horietatik saltsa bat, prup. Dok, nire ustez, estrategia ezberdinak garatzen aldira, jarduera hainitzak izaitan alditugu, neurtu zongi zeinek gehien emaiten duen eta hortan gehien inbertitu zuen. Horrek ez du egan nahi, ez denik garatu behar beste jarduerarik edo hola. Zentzu hortan bada, nire ustez ahultasunetan ez dugu aski lantzen hiru eremu administratiboen arteko lankidetza politikoa, politiko-administratiboa, guk asteko ez dugu aski lantzen. PNV gerozta gehiago lantzen du. Ipar Euskal Herrian baita ere. Eta hor bada landier bat. Bo, hori da gauza bat. Me horren ondoan, badira nazio mailan garatzen diren proiektu edo zirak. Eta aipatzen dituen bizangoetan. Zango simboliko zera horretan, atxikimendua lortze dutenak, ongin unortu behar da, adibidez, Euskaraldiak sortzen duena, nazio gintza ikuspegitik. Badira ere Euskara Aventura bezalako iniziatiba batzu, gazteria unkitze dutenak. Olako iniziatiba batzuk, nahozu, Ipar Euskal Herriaren multzo bat unkitzen dute, alor, nahiz eta gutiengoa izan, baina ala ere prestatzen du, hor argiluze batekin pentsatzen duten entzat, prestatzen du zerbait. Ez da eman korrena, baina ala ere, badu zentzua eta bukanen du, eginen du bere ekarpena aspektu horrek. Eta bestalde, hor baitzen galdera bat ekonomiaren inguruan. Bo, nire ustez, nazio mailan berditugu azkartu proiektu material eta sozioekonomikoak, argita garbi. Eta horien artean, nire ustez, alternatibak. Hortan badira irizpide batzu, baitugu adibidez tokiko moneta batzu, ari gira bultzatzen ikerketa bat ikusteko jan tokiko, Ipar Euskal Herrian den tokiko moneta hori zabaltzen alden Euskal Herri mailara. Hori lortzen balin bada, lortzen da bi zangoetan ibiltzen. Wow. Eta holako adibideak, ne ustez, garatu behitugu. Ze hori esker, alternatibei esker sortu dugu, nire ustez, gure egia. Ikastolen elkarteari esker, aekari esker, holako iniziatibai esker, ari gira zutitzen Euskal Herria. Bere osotasunean. Holako iniziatibak, ne ustez, azkartu behitugu argitakarbi. Eta ados naiz, hori dela multzo jakin bat, gehiago alternatibo edo militante eta zera hori. Baina ez da guti etxi behar, nire ustez beste faktore bat aipatu dena aurreko konferentzian. Klima aldaketarena. Klima aldaketak eraginen du ahemanak askoz urbilagotik egin beharko direla, bai, ala bai.
Eta horrek egiten du, seguraski, Frantzia mailan ziren hainbat aheman ekonomiko edo kultural edo zera gaur egun egiten direnak Frantziarekin edo Estatu Batuekin edo Europarekin edo ez dakitze, gerozta gehiago ego Euskal Herriarekin eginen direla Ipar Euskal Herritik. Eta ego Euskal Herritik Ipar Euskal Herrira adibide bat hartzearen eta bukatzen dut horrekin. Baditugu Ipar Euskal Herrian tokiko elikaduraren inguruko hainbat eta hainbat iniziatiba. Supermerkatu kooperatibo parte hartzaile horiek. Haien mozkinen parte bat etortzen da Ipar Euskal Herritik, menak gutiengo bat da. Mozkin gehienak, elikagai gehienak, Nafarrotik etortzen dira. Eta ez baitez bat Landesetatik edo Frantziaren beste puntatik, Nafarrotik. Eta badituzu gerozta kontsumitzaile gehiago ez direnak abertzale, ez direnak euskaldun, ez direnak, ez zuketenak bozkatuko Euskal Estatuaren alde, baina badakitenak argi eta garbi, ongi kontsumitzeko Nafarroaren beharra dutela eta Euskal Herriaren marko hori biziki interesgarri litzatekela. Okay. Mi esker, Lur, Edurne, biak. Minutu bat, igual bainat bota duzunarekin eta igual beste ideia batzuk emateko. Osea, iruditzen zait, Euskal Herri izan behar da, bueno, igual konkretasunan esaten genuen mila aldiz, ipareze, como, aterpe bat. Eta iruditzen zait ere mugimendu bezala, eski ja ez dakit, Ozakin nola desberdintzen diren gauza, baina proposamenak behar ditugula, osea, iruditzen zait, nazio bat erekitzen ari gara, estatu bat erekitzen ari garen bitartean, porque hau da eremu bat eskubide sozial, ekonomiko eta politikoak bermatuko dituena. Egingo ditugu proposamenak banak eta iruko hitzaz hitz egiteko, zer den lana, zer nola banatzen dugun denbora, nola banatuko ditugun ondasunak. Estatua izango da eremu bat desmerkantilizatzeko. Osea, nire ustez behar dugu pixkat hori eta marko orokorra. Eta gero alternatibak behar ditugu, baina behar dugu marko bat mundu guztiarentzat. Eta konstiente izan alternatibak noraino iristen diren, orain, Osea, baina iruditzen zait bitartean ere proposamen orokorroiek estatua zerbitzu publikoak babes eremu hori nola eraikitzen dugun ere pentsatu behar dugula. Sin más. Bueno, danik. Orain? Bai. Julenen bigarren galdera, bueno, ez dut erantzungo, ni iritzia botako dut. Así que ez dakit, Euskal Estatu baten alde egingo dutenak berez, ez? Abertzaleak izan behar diren, hori zen pixkat galdera, ez? Bigarrena, bai, ez? Ez dakit abertzalea den hitza, baina nik uste dut, jende horrek bai izan behar duela, ez? Gutxieneko ezaugarri amankomun batzuk. Uste balako askotan, ez? Egiten ditugula irakurketa oso arrazionalak, eta nazio bat edo beste aukeratzea ez da kalkulo kontu bat, bai. Eta horre lan egiten dute oso, dispositibo emozionalak, gure momentuko ez, egoera pertsonalek, seguraski neurtu ezin direnak. Eta gero benetan ez, gauza bat da, seguraski, arrazionalki, nolabait galdera bati erantzutea, baina gero benetan hori egia bihurtzen denean ez dakit, benetan hori, kontua razional bat denik, bestela jendea ez litzateke hilko bere nazioa defendatzeagatik, edo, beste adibide bat jartzearen, jendea ez litzateke jikupoituko bere futbol taldea defendatzeagatik. Bai, orduan ikustu dut hor badaudela, bai, gutxieneko elementu amankomun batzuk, identitate bat, bai, gorpuztu eta elikatu barko duguna, benetan estatu bat nahi badugu. Eta ez dut esaten aniztasuna egongo ez denik, eta hori kudeatu ere egin barko dugunik. Bai, hasier eta ja bukaera emango diogu. Bai. Monik, pare bat ideia, entzun dituen kontuekin eta datuetatik edo tiratuta, nazio egintzaren kontuan uste dut azkeneko 40-50 da izen bat urtetan ez bakarrik, baina bereziki ideia zehatz batzuekin landu dela eta horrek ekartzen dituela gaur egun ditugun emaitzak, euskararekin, euskal kultura eta bar.
Eta orduan gaur egun independentisten rolak edo profilak zehazten ditugunean oso lotuta doa horrekin. Baina nire ustez ez daukera bakarra. Ez? Eta nolabait ez dakit estatu gintzara, nazio gintzara edo nora, baina beste erantzun batzuk ere eman altzaizkio, eta de hecho Eskozian referendumak egin diren egintzenean, ez? Beste eremu batzuetan, beste erantzun mota batzuk ematen zaizkio estatu behar horri. Ez? Orduan, bueno, guretzat eta orain arte landu dugun guzti horrekin, bai, tensioa sortu aldigu, gure ikuspegi horretatik ba, lako traizio moduko bat bizi dugulako, baina hori hor dago. Ez? Eta hori lotzen du lehen gazteen eta ez garri esun adibidearen kontuarekin, musikarena eta bar. Hor askotan eta nik lanean ibiltzen naiz, maila elektoralean eta kontu asko, buelta horretan, askotan aipatzen da, ez, krisi demografikoa. Eta nik uste dut hori oso kontuan hartu behar dugun elementutako bat dela. Hau da, mugimendua berritzerako orduan, gaur egun askoz gazte gutxiago daude, orain dela 40 urte baino, eta berritzea hortik etorriko da, ez dut nik esarriko, ez? Eta lehen aipatu diren elementuekin ere bai. Nire belaunalditik gora edo nire belaunalditik bera mundu ikuskera oso ezberdinak edukiko ditugu, ze egiten ditu proiektuak oso ezberdinak dira, ez? Eta lehen aipatu da, ez? Etorkizunari behira jartzen direnean gaur egungo gazteak beste zerbait ikusten dute eta hortik beste erantzun batzuk etorriko dira. Niretzat mugimendu bezala daukagun erronketako bat hor dago. Hau da, gure egituretan instalatuta dauden gehienak mundu ikuspegi bat daukate eta betik datozenak beste bat eukiko dute, eta gutxiago dira. Eta gaina beraien gain, jartzen dugu kriston sama, ez dielako mobilizatzen, ez durelako guzti hori, ez? Baina realki, gure beste belaunaldi batzuetan, baina askoz gehiago egiten ari dira. Proportzionalki, inferioridadean daudelako, baina beraiek orari dira. Eta nahetzako da, erronka da, nola orekatzen ditugun elementu horiek, ez? Jakin da, demografikoki ere bai pisu gehiena jendarte honetan 45 urtetik gora dugunok dutenak oraindiken ez, baina 45etik gorako hoiek eta gaina elektoralki jokatzen badugu ehuneko 60 hor dago, ez? Oso gutxi da gazteen pisu hori realki erabaki politikoa hartzerako orduan, baina berrikuntza hortik etorriko bada, ba hori nolabait ponderatu behar dugu. Eta gero, ekonomiaren kontuarekin, eta bueno, ni gaztikerren abil, ekonomia sozialera altatzailea, kooperatiba, ba, pixkat mundu guzti horretan, eta euskararen kontuarekin lotuta. Euskararena neurri batean kanpokoarekin identitate bat sortzeko nire ustez oso erresa da. Ez? Euskaraz dakizu edo ez dakizu, kanpokoa, barrukoa. Kontu hori oso maila ezkerreko politiketan eta zailagoa da. Ze Podemoseko batek edo guk, antzeko erantzunak emanalko ditugu gauza batzuetan maen niretzat, eta gaur egungo errealitatera ekarrita, eta latuen buelta horretan ekarrita, badator gertutasunaren zera bat, ez? Indar berri bat. Hau da, egitura makroek, multinazionalak, Europar batasuna eta bar, dekadentzian dato, sozialki, pertsepzioetan. Eta hortaz, indargunea daukagu kilometro zero horretan mugitzen garenak. Eta kilometro zero hori bereziki dator gaur egun, ekonomia, eraldatzaile horretan, ez? Eta gertuko harremanak, komunitatea, hortik. Eta nik uste hortik bestelako erantzun mota batzuk, gaur egun ja, indar posizio batean kokatzeko moduan gaudela, ba hori ez, nazio gintza, estatu gintza, odanalakoarekin lotuta beste batzuk ezingo dutena, naiz eta eskerreko ikuspegitik lanketa egin, beraiek ere derrigortuta daudela hori maila mikrora ekartzen. Eta lotzen dut konfederazioan edo eredu konfederalaren kontuarekin. Galdetzen dugunean egitura bakar bat nahi desun, erantzuna positiboa da baina zain beste. Baina galdetzen dugunean nolabait edo galderan interpretatzen denean elkarlana edo nolabait gaur egungo zure egitura hori ez da desagertuko eta hortaz zure identitatea edo zure erabakitzeko aukera edo danalako hori ez da desagertuko, ez? Ez zara diluituko beste egitura batean. Horrek aldekotasun askoz gehiago dauka, ez? Orduan nik uste dut hor, ez, mugimendu guzti hauekin eta identitateak eta guzti horren nasketa horrekin, badauela elemu asko lanketa horretarako.
Ados, mo, Edurne, Lur, Txomin, Asier, eskerrik asko, eta denoi ere bai. Ez dakit entzun duzuen beste gogo eta saio bat bukatu denean kriston txaloak entzun dira, eta espontanioki eskerrik asko.